Hore bada, benetan, dantzatalearentzat San Pedro Jaietako gomenda izatea. 50 urte igaro dira, bost emakumeren ametsa zena errealitate bihurtu zenetik. Ordutik hona, bide luze egin du taldeak, oso txikiak emanez, dagoen lekura heldu arte. Ibilbide honetan, gure ondoan egon zareten guztiak aipatzea ezinezkoa den arren, eskerrak eman egin izkizuete emandako babes eta laguntzagatik. Baita, taldetik pasau zaretenei ere. Zoi esker heldu gaikara honaino. Aurrez, egin dugun bezala, hemendik aurrera ere, zuen aterpe izango dira gure gonak eta txakelak. Herriko bazterrak alaitzen jarraituko baitugu gure doinu eta arrantzekin. Azkenik, jaizo jontxoak opa nahi dizkizuegu. Balgoitik behera begiratzea besterik ez dago, herria kolorez eta jende honez bete dela ikusteko. Hortaz, ez dago aitzakiarik datozen egun hauek ez gozatzeko. Beti ere, errespetuz eta giro honean noski. Kantzatzen duen herri bat inoiz hiltzen ez dela diote.